Gabon, martzoa hasi berri dugu eta Gasteizen Sarraskiaren 46. urte mugaren atarian, ohiko manifestazioaz gain bestelako ekintzak ere antolatu dituzte martzoak 3 ekimeneko kideek. Martxoak 3 egun adierazgarria da Gasteizen eta urtero bezala 1976ko egun horretako sarraskia gogoratuko dute gertakarien 46. urteurrenean. Urtero bezala hainbat jarduera antolatu dituzte aste honetan gertakariak gogoratzeko. Tartean, astelenean, Jacinto Lara Argentinako kereilako abokatuari omenaldia egin diote eta kontzientziaren kanpaiak izeneko eskultura eskaini diote. Bere papera ezinbestekoa izan da justizia lortzeko bidean eta eskertu behar diogu benetan bere lana, bere irmotasuna eta bere gertutasuna oso gertu sentitu dugu bere borroka honetan. Gasteizen gaudela, martxan da bus elektriko adimendu nabargatu, polemika medio garraio berria izpide, Gorka Urtaran, hiriko alkatea izan dugu gonbidatu nagusi gizagurean gaur eta horrela heldu dio adimendun busari. Da bakarrik hirien erronka, baizik eta planetarena. Ez azken finean neutraltasun klimatikoa lortu behar dugu ahalik eta azkarren, eta beraz alde horretatik nik azpimarratu nahiko nuke hirien papera, ez? Eta Gasteizen apostu sendoa egiten ari gara azken urte hauetan eta jarraituko dugu egiten neutraltasun klimatikoaren alde eta hortarako ere mugikortasuna, hiriko mugikortasuna ere jasangarria izan behar da ahalik eta gehien. Bestetik, 11 lan gatazka daude Bizkaian, tartean Volcanizados Zuloagako beharginek epaiketa izan dute gaur salaketa jarri baitzuten, zuzendaritzak grebarako eskubidea urratu duelako. Hala, epaiketa hasi aurretik elkarretaratzea egin dute Vulcanizados Zuloaga fabrikako beharginek eta enpresak grebarako eskubidea bi eratara bortzatu duela gastigatu duelak. Gutxiengo bat lanean dago enpresan eta gutxiengo honek egiten duena da grebalarien lanpostuak hartu eta hauek egin behar zuten lana egin, eta hori ilegala da. Eta bestalde ere identifikatu dugu 3. enpresa bat handoainen, nun Vulcanizados Zuloagoren piezak egiten egonda eta hori ere ilegala da. Bada, elak nabarmendu du negoziatu nahi duela lan hitzarmen duina lortzeko. Pero dugu sententzia hori irabaztea eta kondenatzea enpresa. Guk nahi duguna da negoziatu, hitzarmen propio bat, soldata duinak, lan baldintza duinak eta horretarako beti prest egongo gaz. Gainera gogoratu dute urtarrilean zuzendaritzarekin bildu zirela eta aurrera pausorik egon ezarren erabaki zuten langileek proposamen bat bidaliko ziotela zuzendaritzari. Eta horrela egin zuten, baina zaratu dutenez ez dute erantzunik jaso. Etxebizitza arloan berriz, langile guztientzat etxebizitza duinaren alde abiatu duen kanpaina aurkeztu egin du LAB sindikatuak Bilbon eta Gasteizen. Bizkaiko aurkezpenean izan da Amekako lantaldea. Auzo eta herrietan bizi baldintza duinak borrokatzeko tresna sortu du LABek, abiatu izeneko ekintza sozialeko komunitate tresna alegia. Lehen kanpaina aurkeztu dute Gasteizen eta Bilbon eta bertan aldarrikatu dute langile guztiei etxebizitza eskuragarri eta duinak bermatzea. Izan ere, etxebizitza eskubidea bermatzea langile jendearen oinarrizko bizi baldintza duintzeko ezinbesteko dugu. Baina gaur egun etxebizitza eskubidea merkantilizatuta dago, bai? Espekulaziorako eta beraztasuna metatzeko erabiltzen ari da, eta horrek ondorio sozial larriak dakartza. Egoeraren erantzuleak interpelatuko dituela ohartarazi du LABek. Etxebizitza eskubide subjektibo bezala aitortu eta hori errealki bete dadin bermatzeko neurriak hartzea eskatu du sindikatuak. Erantzuleak interpelatu, indarrak metatu eta eragin politikorako ekimenak antolatzeko asmoarekin gatoz. Gaur, Gran Via 85 ez gara alperrik etorri edo ez da kasualitatea. Etxebizitza eskubide subjektibo gisa onartu du Eusko Jaurlaritzak, baina berau bermatzeko ez du inolako tresnarik bermatu. Horretarako espekulazioari ateak itzi eta alokairu sozial arautuari lehentasuna eman behar zaiola uste du LABek. Eta etxebizitzaren prezioa mugatu behar dela gaineratu du etxebizitza gastuak diruaren 30% izan daitezen gehienez eta 15% egoera zaurgarrian dauden pertsonen kasuan eta etxebizitza publikoetan.
Igiezinak izpide, pasaben abenduaren 4 egindako manifestazioaz gain eskaera bat sortu da Marieniako lurrak babesteko. Honen bidez, lur horietan Boig eta herrikoetxeak 100 etxebizitza eraikitzeko duten proiektua baztertuta izatea eskatzen dute. Astebetean 2000 sinadura inguru biltzea lortu dute. Azken 15 urteetan kanboko herriko etxeak ahalegin guztiak egin ditu lurroiek saltzeko, baina laborantzarako oso baliagarriak diren lurroiek jadanik erabiliak dira. Kanbok legalki ekoiztu behar dituen etxe bizitza sozialen 25%tik soilik 7% sortu ditu. Ostera nazioartean begirada jarrita, zehatze mehatxuk Ukrainan, negoziatzen jarraitzeko prest azaldu dira bi aldeak, Ukraina bera eta Errusia datozen egunetan bilduko dira berriz. 5 ordu luzeko lehen hartu emana izan ondoren, urratz txiki batzuk egin dituztela adierazi zuten atzo. Gainera, Europako batzordeak erabaki historiko bat hartu zuen lehen aldiz, hondamendi batetik iesi doazen errefuxiatu guztiak hartuko dituzte Europako Batasuneko kide diren estatuek eta gutxienez urte beterako babesa emango diete. Babesa duten bitartean, estatuek oinarrizko beharrak eskaini beharko dizkiete errefuxiatuei eta ahal dutenei lana egiteko baimena emango diete. 20 urtean ordea ez dut erabili inoiz ezta Siriako gerrak Europara ekarri dituen milioika pertsonei babesa emateko ere. Ukrainiako gerra gaitzesteko elkarretaratzeak egin dituzte egunotan ere Iñigo Urkullu eta Maria Txibite lehendakarien exekutibek, besteak beste Siria, Afganistan, Irak edota Libiako kasuetan egin ez zuten bezala. Eguerdiko magazinean Ana Elena Altuna, ongitorri errefuxiatuak taleko kidearekin hitz egin dugu gai horretaz eta hala aritu da Europar Batasunaren erabakiaz. Guretzat, desde luego, persona guztiak ditugu eskubide berdinak eta orain Europatik prestatzen ari den programa hau gezurra dirudi, ez? Programa hori teoriaz dagoena egon behar zena martxan etorri diren guztientzat. Orain nahi dute salbuespen bat egin errefugio eta asiloren prozeduretan. Teorian hori da egin behar dena egoera honetan datozen persona guztientzat. Nafarroara begira jarriz, azken 15 urteetan nekazaritzako ustiategiak erdira jaitzi direla jaso du herrialdeko elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu batek. Txostenean nabarmentzen da nekazaritza alurra murrizten ari dela eta gehienak abereak elikatzeko erabiltzen direla. Azken 15 urteetan nekazaritza ustiategiak erdira murriztu dira Nafarroan, herrialdeko elikadura subiranotasunari buruzko dokumentu batek jasotzen duenez. Hori bera, arrea mugari gabe Nafarroan mundu bat eta IPS koordinatu dute. Azterlan horretan adierazten denez, nekazaritza lurra murrizten ari da azken hamarkadetan, eta gehienak abereak elikatzeko erabiltzen dira. Horrela laborantza lurraren 25% inguru soilik erabiltzen da zuzenean giza elikadurarako. Gainera, azterlanean aztertutako adierazle gehienen arabera, nekazaritzako ekoizpen eredua jasanezina da. Hala dokumentuan aipatzen da, eremuan ongarri kimikoak eta pestizidak gero eta gehiago erabiltzen direla, bereziki ongarri nitrogenatuak eta herbizidak. Jarduteko modu hori ez dator bat baserritik mahairako Europako estrategiarekin, non Nafarroko gobernua arekin badagoen. Estrategia horretan datza besteak beste 2030erako pestizien erabilera 150 murriztu behar dela, eta ongarri kimikoak 120 gutxienez. Txostenean nabarmentzen da halaber, Nafarroan nagusien abeltzaintza etengabe ukuiluratutako ganadua duen eredu intentsibo batekoa dela, tokiko baliabideak aprobetxatzen ez dituena eta lurraldetik bereizi egiten dena, eta horrek inpaktu ugari eragiten dituela ingurumenean, kliman eta gizartean, bai hemen, bai planetako beste leku batzuetan. Besteak beste neurri handi batean Latinoamerikatik datorren sojarekin egiten den pentsu kopuru izugarriagatik.
Bereziki kezkagarritza jotzen da ikerketa txerrikaren kasua. Modu industrialean hasi baitira aziendaren 189 baino gehiago eta 2011 eta 2020 artean ganadua 143 handitu baita, 695.000 aberera iritsi arte. Espainiako estatuan aldi berean 127ko igoera izan da. Horri dagokionez txostena nabarmentzen da aire zabaleko txerriak asko murriztu direla 100 baino gutxiago izateraino nekazaritza politika baten ondorioz. Esaterako Nafarroko herri lurretan bazkatzera irteta eragozten dielako. Ingurumen kontuekin jarraituz, bestalde, Euskal Herria Bilduk klimaren aldeko herri ituna aurkeztu egin du goizean Gasteizen. Mikel Otero, Laura Asnal eta Peio Otxandianok hartu dute hitza jarraian, xehetasun gehiago. Krisi klimatikoa egungo arazo larrienetako bada. Ondorioak asko dira jada bai Euskal Herrian eta baita beste herrialde askotan ere. Krisi honen erdian, herritarren ikertzaien eta agintarien kezka piztu da. Gizadiak inoiz izan duen erronka handienaren aurrean gaude. Gure herriaren bilakaera ere goiti bera baldintzatuko duena. Testuinguru honetan, EH Bildu klimaren aldeko herri ituna aurkeztu du Gasteizen ate joka ditugun erronka klimatikoen aurrean ibilbide horri komun bat zehazteko helburuarekin. Berehala martxan jarri beharko liratekeen ardatz estrategikoak jaso beharko lituzkena. Herri itun bat. Belaunaldien arteko itun zabal bat, datozen hilabete eta urtetako politika klimatikoa garatzeko beharrezkoak diren adostasun instituzional eta sozialak eraikitzea ahalbidetuko duena. Bai Euskal Autonomia Erkidegoan zein Nafarrako Foru Komunitatean aldaketa klimatikoaren eta trantsizio energetikoaren legeak eztabaidatzen ari dira. Eta sobiranisten ustez lege horiek neutraltasun klimatikora heltzeko ibilbide horria ezarriko duen herri itun baten tresna normatiboa izan behar dira. Itun honek balio beharko luke eta hala planteatzen dugu martxan dauden klima aldaketaren eta trantsizio energetikoaren legeetan jokoan dagoen hori gizarteratzeko. Bien bitartean Mikel Otero Eusko Legebiltzarkideak ere erronka klimatikoei lehenbailen heltzeko beharra nabarmendu du. Euskal Herrian prozesu honen gakoak zeintzuk izan beharko luketen adieraziz. Europako klima helburuekin lerrokatzea, gastu publikoaren ebaluazio klimatiko sistematikoa, klima eta energiaren arloan gobernantza berri bat, birbanaketa eta transizio finantza tresnen garapena, eta ongizatearen adierazleen birplanteamentu bat. Horiek ala une historiko honek eskatzen duen ekintza klimatikoarekin Euskal Herriak bat egin behar duela adierazi dute sobiranistek. Kulturari helduta, Oian Arizalaren diskoaren inguruan informazioa ikusiko duzue jarraian klik batean. Oian Arizala, simaz, zizur nagusiko gazte bat. Niretzako institutan ikasi, nire unibertsitateko karrera nuen, eta bitartean musika egiten nuen. Kristona gustatzen zitaiten musika, eta trikiarekin ibili nintzen. Kasualidadez, ez dakit ongi eman zitzaidan, o gustatzen zitzaidalako entzaiatzen nuen gehiago, eta bestiak egitea gustatzen zitzaiten. Orduan horrekin ibili nintzen. Eta orain arte. Trikiarekin hasi nintzen 12 urterekin. Baina 8 urterekin uste dut hasi nintzela panderoarekin. Ni hasieran panderoarekin hasi nintzen. Aitak eta nahiak trikia jotzen zuten, amak pandero eta esan genuen, bueno, bi, eta orduan ni pandero. Eta gerora ja panderoarekin pixka nekatu nintzenen, trikiarekin hasi nintzen, 12 urterekin. Niretzako kaleratu duana, disko bada, bai, trikiko disko bada, baina niretzako dira nik urtetan zehar egindako abestiak, baina beti berdina gertatzen zitean. Egiten dituen, eta edo ahaztu, edo gerora zitzaizkidan gustatzen, edo ja uzten nuen, simaz ez nituen gehiago jotzen. Eta jazta, oain iritsi izan garai bat, ezagutu dut jendea hortan da bilena, grabatzen duena eta hola, eta kasualidadez Jesusekin elkartu nintzen, eta esan genuen, berak esan zuen, nik nahi dut estudio bat montatu eta nahi dut grabatu, eta nik esan nuen, nik nahi ditut abesti batzuk grabatu, eta hola egin genuen. Simaz, gero lagun batzukin elkartu pixkat edertzeko dena eta triki bakarrik ez izateko, eta listo. Azkenean, nebilen ja denbora bat pentsatzen, nahi nuela zehozer moduren batean nire abestiak gorde.
Ze, pues, disko honetan daude abestiak, bat 18rekin, beste batzuk duela urte bat egin dituenak, eta simaz, pues, hauek izan ziren niretzako gustatzen zitzaizkidan abestio batzuk, eta nahi nituenak gorde. Eta pues, momentuan horregatik, bai, ezagutu nalako jendea proiektu hau egiteko aukera mantzidana, eta hola hasi nintzen, baina bai, pixkat hola gehiagi pentsatu gabe. Pues lehen aipatu duena, berez estudioa montatu duena eta grabatu nahuena Jesus Sola da, berez Estudio Jesus, hortikan norbaite nahi baldin badu, berak ere oraindikan diskoa grabatzen dabil, osea, hortxe publizitatea. Eta berarekin izan zen lehendabizikoa, bera baino lehen ere ezagutzen nituen, pues azkenean izan dira Trikitins taldeko asko, Urko Milagrok bateria grabatu du, Sebas, Trikitinseko gitarristak gitarra grabatu du, Maitanek nerekin ahotsetan, eta Aitor Erbon berez dela gainera Jesusen laguna, berarekin izan zela lehendabizi hitz egin nuena, kasi, eta Jesusen laguna zenez, pues kasi berak aurkeztu gintuen. Ezagutzen ginen lehendik, baina bere izan da gehien bat konexioa. Eta azkenik amaia oinate, Aitorren lehenguzin ere bai hor, nik biolin bat nahi nuen, gustatzen zaidalako kristona, biolina, eta berarekin hitz egin nuen berak grabatzeko. Larraitzek diskoaren diseinua egin zuen, ere hor laguntzen ibili zen. Ez da bakarlari moduan egindako disko bat. Zegia da, nik ez dudala bakarrik egin. Egon da pertsona bat hor grabatzen, produkzio lanetan nik horren inguruan ez dakidala, beste instrumentu guztiak ere jendeak grabatu ditu. Orduan ez da bakarlari moduan, baina egia da, proiektu hasiera batean hola sortu zela. Nik egindako abestiak eta ni joan nintzen haien gana nire abestiekin eta pixkat ze gustatuko litzaidaken egitea esan da. Eta gero haiek bakoitzak bere lana eginda hola ateratzen dena, baina bai, gehiago nire abestiak dira berez. Baina bai, haienak ere, ez dakit berez nola azaldu, baina hola. Diskoa lortzeko. Nerekin hitz egin, orokorrean, eske hola da, batek esaten zian, baina marketing, baina hola da, nik Gmail bat jarri nuen, bai sortu nuen diskorako Gmail bat, eta hola oiangoiari@gmail.com uste dela, simaz, norbaitek nahi baldin baduta igual ni pertsonalki ez baldin manau ezagutzen, pues Gmail hortara idazten zuten edo nire kontaktua ez baldin baute, baina orokorrean jendeak WhatsApp idez eta Instagrametik eta ez daki mobida horiekin esaten dit, eta nik hor ditut diskoak eta aldudan moduan saiatzen naiz jendea iristen. Batzuekin gehiago kostatzen zait, baina, askorekin pertsonalki geratzen naiz, ematen diet, kaina bat hartzeko eta hola ibiltzen gara. Ez dakit, segurazki bai. Neri esan duana, betidani gustatu zait abestiak egitea. Orduan nik jarraituko dut abestiak egiten, de hecho oraindik egiten ditut eta baditut diskoa egin ostean egindako abestiak eta hortzen nabil ni pentsatzen. Baina nahiko nuke zeozer diferentea izatea. Hau bai izan da nire bizitzan egindako abestien konpilazio bat, hola modu batera esan da, baina guain ja bigarren disko bat egingo banu bai gustatuko litzaidake zeozer prestatuago izatea, eta diferentea, ez dakiz zer, baina diferentea. Orduan, oraindikan denbora falta. Gu esploen egongo gara, eta mila esker. Baizuei, eskerrik asko. Bestetik, martxoan gaudela, hasi berri dugula, 30 egun baino ez dira geratzen korrikaren 22. ediziorako. Animoak pizten hasteko hortze duzue, aurtengo korrikaren abestiaren bideoklipa gogoratu, hitzetik ekintzetara dela gaurko leloa. Libre, belarretan
Gaurko albistegia, jarraian Peru Galbetek orain gutxi argitaratu duen Pozoi kantuaren bideoklipa bueltan, solasaldia izango dugu gurean, ez galdu. Intoxikazio bat jasan, baino mende bat lehenago, pozoia prestatzen zebiltzan, gure etxetik urrunago, pixkanaka sartzen doan pozoia da, azkenerako itzen zaren horietakoa, inguruan arriskurik ez baldin bada, buelta eman begiei eta begiratu zure barnera, inguruan galderarik ez baldin zulo beltz bat ireki zaizu, eskua sartu nahi baduzu, isuri gabeko negarraren laku ez lekua aurkituko duzu, hotza eta ilunda hemen, eskuan eskuarrekia rakitzen, ohartzeko izan ez zarena, nola behar bada izan gozinen, pixkanaka sartzen joan den pozoia da, ateratzen ere kosta egiten dena, inguruan arriskurik ez baldin bada, buelta eman begiei eta begiratu zure barnera. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Gabon berriro, gaude gaurko sorazaldian, gaur Nekane Gartzia dugu gurekin. Eta Neko Ander Romero, ondo etorri bebai. Eta, bueno, asteko gailatz batekin hasiko gara, 422.000 errefuxiatu eta 100.000 desplazatu eragin ditu orain arte Errusiaren inbazioak. Datorren ostegunean, Europar Batasunak orain arte inoiz aplikatu ez duen neurria, eztabaidatu egingo du hondamendi batetik iesi doazen. Errefuxiatuen harrera mugagabea. Eusko Jaurlaritzak Ukrainako errefuxiatuak hartzeko erakundeen arteko mahaia deitu egin du gaurko. Ana Elena Altuna ongitorri errefuxiatuak taldeko kidearekin hitz egin dugu gaiaz, eta hala aritu da Europar Batasunaren erabakiaz. Guretzat, desde luego, persona guztiak ditugu eskubide berdinak, eta
orain Europatik prestatzen ari den programa hau, gezurra dirudi ez, programa hori teoriaz dagoena, egon behar zena martxan, etorri diren guztientzat. Orain nahi dute salbuespen bat egin, errefusio eta asiloren prozeduretan. Teorian hori da egin behar dena egoera honetan datozen persona guztientzat. Aurrekaririk gabeko neurria hartu egingo du Europar Batasunak. Zein da egiten duzuen irakurketa honen inguruan? Beno, nik uste egin behar dutela, baina, klaro, ikusi izan ditugu nola, gatazka besteen bezala, hori, moral bikoitza, ze azkenean Ukrainiatik errefusiatuak, bai, zabaltzen dira lehioak eta ateak, baina beste herrialdietako errefusiatuei ez dute, problema jartzen dute, ez dute usten pasatzen, eta, klaro, zergatik Ukrainiako jendeari bai eta beste hori ez. Azkenean, zoritzarrez, birala egin da, deklarazio bat, pertsona bat esaten, ze, klaro, hauek direla pertsonak blankak eta daukaten begiak urdinak eta hauek bai, hauek sufritzen, baina Palestinan edo beste herrialde batean dauden jendeak hori ez dela gure gatazka eta hori ezin da onartu. Bai, nik uste dut egoera latz hauetan, eta gerrak egoera oso latzak dira, simplifikazioa jotzen dugu eta nolabait nirekin edo nire aurka jokurretan saltzen gara, baina igual. Honen atzean egondako joku politiko ikusten badugu, ikusiko dugu nura oraingo gerra, oindala 8 urte hasi izan, nola gerra hau Europar Batasunaren interesengatik hasitako Euromaidan logika horretan hasi izan, Euromaidan nunez Europar Batasunak jokua egin zion Ukrainiako ultraeskuinarrei boterea aldatzeko, nola gero Donetsken egon diren gerran eta Ukrainiak ez ditu bete Minskeko akordioak, eta Errusiak, zuk esan duzun bezala, Errusiak mendebaldeko moralbikoitz erraldoia erabiliz, erabaki du herrialde soberano bat inbaditzea guztiaren kontra egiten. Hau da jokua. Eta hau da dekoguna. Eta neurrean, errefusiatuak hartzea erabaki dute, nik uste dut, alde batetik, bai, askok esan duten bezala, zuriak eta kristauak direlako, egin batean, baina ez horiek, baizik eta presio bezala ere onartu dituzte. Ze errefusiatuak Ukrainiatik horren dala asko egon dira, errefusiatuak egon dira bai Donetsken, gerratik ies egiten 8 urtetan, bai derrigorrez Ukrainiak frontera eramaten zituen gazteak, ies egin dute modu basibo baten. Eta orain berriro ere. Eta Rusiak jokatu alzun horrekin, behitu, nola orain errefusiatu gehiago joan dira Europara. Eta nola baita Europa onartu du hori, en plan de, bale, ez dugu presio modu hau, ez dugu resistentzia jarriko eta onartuko ditu. Baina moral bikoitza horren baitan, nekanek esan duen bezala nire ustez. Zer nolako diskurtzoak entzun izan ditu Ukrainiako gatazka honen baitan edo? Bai, betiko lez bezala azkenean ikuspegi dikotomiko bat egiten dira gatazka hauetan, eta analizia ez da insimplea, hemen dauden gakoak ez da bakarrik Rusia edo Europa, hemen beste interes geopolitikoak daude, eta, klaro, ikusi izan ditugu, edabidetan saltzen dela bakarrik ikuspegi dikotomiko batetik, eta ez, nik uste seriotasun handiekin egin behar dugu analizisakon bat, eta guztiz adozuk esandakoarekin, azkenean Donetseko gatazka ez da berria, eta gatazka hasi izania duela 8 urte. Hemen ladazo, azkenean moral bikoitza eta hipokresia eta sinismo puntu hau guztian ikusten dugu, ez da? Ikusten dugu nola bakerako fondo bat erabiltzen den armak erosteko, eta armak erosteak zesan nahi du, ez da soilik Ukrainiarren edo autodefentza bat, da eskaladan jarraitzea, azkenean gauz eskalada
batean. Eta bigarrena oso argi izan da refusiatuekin. Zenbat refusiatu hil dira bidean, orain Eusko Jaurlaritzak esan du jarriko dituela bere baliabideak errefusiatuak hartzeko ditugunean errefusiatuak eta migranteak Euskal Herriko kaleetan lo egiten. Noski refusiatuak daude, guda bat hasi dalako edo gatazkan sakondu dalako eta jende horri arreta eman behar zaio eta bere ibilbide guztian lagundu behar zaie udatik ihes egiteko, normala da eta oso logikoa eta egin beharrekoa. Nik oso serio uste dute egin beharreko bat dela, baina ongetorri refusiatutik esan duten bezala, da mundu guztiari eskaini behar zaion, zera eskaini behar zaiona. Esaten dute, batzuk eta hainbat hizkuntzetan entzun dugu. Haiek zuriak, kristauak eta ingelesez relativamente civilizados esan du kazetari batek. Eta horregatik, eta egin handi baten arrazia daukate, Europar Batasunak horregatik onartu ditu. Ez da, bideek egin behar dutena da justu diskurtso hori apurtu. Eta demostratzea beste mundu guztia dala humanoa. Baina hori egin beharrean dauz, diskurtso horri, zuritasun diskurtsoari indarra emoten. Azkenean da arraza kontu bat, arrazak priorizatzen dira eta literalki onartzen ditugu ere zuriak direlako eta orduan ez dira egongo gatazkak herrialde ezberdinetan. Gainera gatazko honetan asko hitz egin da geopolitikaz, munduko boterearen berrantolaketaz, azken finean ekonomian eragina izango duten kontuetaz edo, baina ahaztu egiten edo ahazten ari gara gatazka armatu batean, honako gatazka armatu bat da, zeintzuk diren lehen ondorio zuzenak? Nik ez dut uste ahazten ari garela, baina berak esan duen bezala zuritasun izugarria dago. Azkenean, bai, hitz egiten da gatazkari buruz, baina ez da hitz egiten geopolitikari buruz, ze azkenean Ukraina gazteratzen den bezala munduko graneroa da. Rusia gero Gazarekin, azkenean gatazka hau zoritzarrez jendea ordaintzen du, bere bizitzarekin, baina hemen beste interes asko daude eta ez dira haietaz hitz egiten. Hau goratu behar dugu, orain dela bi astetan, orain dela barkatu, NATOren inguruan ari ginen hitz egiten, Ukraina, NATO, zein izango zen Rusiaren erantzuna, nik uste dut inork ez zuela espero erantzune hain bortitza ematea Rusiatik, baina ezken dela bi aste, egon da Estatu Batuak NATOren potentzia nagusia, Yemenen bombardaketak egiten, daukagu hor zera Palestina zuk aipatu duzu bezala, daukagu Kurdistan, Ukrainak erabiltzen ditu Turkiatik erosietarko armak, dronak, bombardaketak egiteko, eta hori ere erabiltzen ari dira Kurdistanen. Pertsonak azte ditugu? Pertsonak erabiliak izate, zera, argazki bat da, eta publizitatea ikusten da nola publizitatea garrantzia handia hartzen duen gerra-garaikidean, eta honetan daukagu adibide oso on bat. El Mundok izan zitun gitzien eslaut bosegun fake news bat bere perfil ofizialean, eta ez zegoen kentzen. Jakinda eta salaketak egonda fake news bat zala, bideoa zala beste momentu batekoa. Eta hor zegoen, zergatik, ze oso irudi unkigarria zan, eta nolabait hori erabili zuten clickbait gisa. Jendeak azten du, pertsonak azten ditugu? Bai, azten ditugu. Baina azten ditugu nahi ditugunak edo prentzak erakusten ez dituenak. Orain, enekok esan duenaren arira, zer nolako jarrerak edo ikusi ditugu sare sozialetan honen inguruan? Zenaiko adierazgarria izan da ere? Bai, betiko bezala fake newsekin, gero ikusi beharko dugu badakigunez, komunikazio politika arloan gatazkan oso importantea da errelatoa, nori irabazten du komunikazioaren guda edo gatazka, eta kuriositatez, Ukrainiako presidentea ez zeukan irudiona bere herrialdean, baina orain, kriston liderra da, eta hori aipagarria da, ea nola dijoa komunikazioa gudan, ze hori bebai interesgarria da ikusteaz. Eta dago dana plagatuta bebai fake news, eta bebai aipatu beharko dugu
daukagula kazetari bat gartzelan, Polonian, ez dakigu orain zergaitik, baina kontatzen baldin badute zergaitik. Eta, klaro, ez da Errusian edo Ukrainian izan, Polonian, Europan. Europan beti saltzen digute, demokrazia dala, dagola komunikazio libertatea, eta, ikusi izan ditugu, uste dut oraindik dagola gartzelan. Atzilotuta dago, eta atzilotuta komunikatua, inork ez dakizagatik zehazki dagoen atzilotuta, eta hori oso kezkagarria da, baina eske, Europak ematen ari dauen erantzuna oso kezkagarria da orokorrean ikuste. Nik gogoratzen dut, Danimarkako presidentea oindala egun bat edo biegunia, ez dut gogoratzen saskiatxo edo eren egun izan zen, manifestazio batean, Rusiako enbasadaren aurrean, publikoari esaten zenbat armak bidaiko zituen Ukrainiara. Gero ikusi dugu Van der Leyen esaten, RT eta Sputnik, hau da, bi komunikazio, azkenean, kasetarien profilak eta kasetarien lanai oztopoa jartzen eta blokeatzen sare sozialetatik kasetariak atzilotuta. Eskandinaviak esan du, Eslovakiak barkatu esan du, Errusiaren alde diskurtsoak egiteagatik 3 hilabete eta 2 urte arteko espetxe zigorrak egon aldiren. Hori kezkagarria da, erantzuna eta diskurtso superbelicista bat daukagu orain, eta hau da kasi esklusiba moduan aipatuko dut, mundu mailako hainbat akademilarik egingo dute manifestu bat eskatzeko Ukrainiaren zorra internazionala kentzea. Inork ez du hitzekin horren inguruan. Inork ez du hitzekin, klaro, hori da dirua galtzea. Tartean, zure industria armamentistikoari dirua emotea, hori egiten ari gara, eta horretan dago estatu batuak, eta gora ganera munduko beste puntan ikusten zer gertatzen ari dan, guztia estanda egiten lagundu ostean, eta bere industria armamentistikoak gora egiten du boltzan. Hau da, hori da, dagoen, diskurtso nagusia. Eta gero zaretan, aipatu duzu, zaretan anetanik dau, fake newsak ikaragarriak dira, nik uste dut dagoela jende batek edozein gauzea sinisten duela. Baina eske edozein gauza sinisten dugu jaz, kasetaritzaren krisia heldu da puntu bateraino, kasetariek zabaltzen dituzte bideojokoen bideoak pentsetan errealak diren, baina bideojokoen bideoak, beste errealde batzuetako bideoak, medioek egiten dute eta gero mantentzen dute eta ez dute barkamen askatzen. Sare sozialetan badauze kasetari oso interesgarri eta langile batzuk, Euskal Herrian ditugu kasetari oso baliogarriak, nau pentsatzen Ibain, nau pentsetan Atzarekin, nau pentsetan EITB-ko langileak, orain berriatik ere joan dira kasetariak, Pablo Bera atzilotua izan dana, eta haiek zuzenean lekutik azaltzen dizkizute gauzak. Baina hori geldatzen da norabait urtua, sonido eta zarata guzti horretan. Baina nik uste dut aukerak ditugula gaur egun ere ondo informatzeko eta horretan indarra jarri behar dugula. Eztabaida horrekin jarraituko dugu beste egun batean, beste gai bat jorratuko dugu jarraian, eta langileen borroka izango dugu Hizpide solasaldiarekin jarraitzeko izan ere. Autobusen eta autokarren sektorean espezializatutako Irizar taldeko Alkonza Irizar Group enpresako langilek greba mugagabea hasi dute astelehen honetan, atzo bertan, konpainiak enplegu erregulazioko espediente bat egiteko asmoa duela salatzeko. Espediente horrek 38 langile kaleratzea ekarriko du. Langile guzti hauen borroka ezagutzeko, gurekin dugu pantearen beste alboan Urko Herrera, Alkonzako langilea. Gabon, Urko? Gabon. Konde guzku pixkatek danok zentratzeko edo ezagutzeko zertan datzan zuen borroka momentu honetan? Bueno, Irizar sartu zen Alkonzan 2006an, 2013an, eta Alkonzan zeuden 250 pertsona. Bueno, egiten genuen itxasuntxetako motorrak, eta egin genuen Irizaretzako autobusen motorra ere, elektrikoa. Eta, sartu zirenean 250 pertsona ginen,
eta joan da jeisten, orain gaude 98, eta botako dute 38 familia etxerantz. Komentatu egin duzu Irizarrek Alkontza erosi egin zuela. Zer suposatu zuen momentu horretan zuentzat erosketa horrek? Pentsatu genuen erosketa hona izan zela, baina azkenan Irizarrek ez digu sartu ez lanik, ez ezer. Orduan, Alkontza zeukan dirua gastatu zuten, eta horrela gauz orain. Pasan urtean gaitzi ziguten soldata 100%, aurten ere, eta orain 28 familia etxerantz. Eta zein da aurko instituzioei eskatzen diezuena? Gaur eki dugu batzarra Berangoko udaletxearekin, behar dekogu Eusko Jaurlaritzarekin kontatzeko zer gertatzen den enpresa honetan. Alkontza izan da referentea komarka osoan. Segonda gente, nidoko 44 urte, eta lehen ziren 600 pertsona edo gehiago. Alkontza zen referentea, eta lehen joan da geisten, eta gure ustez, urte bat gehienez, irango dago Alkontza. Eta zuen esperientzatik edo nolakoa izaten da Eusko Jaurlaritzaren jarrera, afera hauetan? Ez dakigu, Irizar ez da gertzen hemetik inoiz. Orduan gu gauz enpresa batekin, gestoria batekin, hor gestion deitzen dela, eta eurek egin dute guztia. Así que, ia Irizara gertzen den eta esaten digu zerbait. Martxoaren 12an ere egingo dugu manifestazio bat Berangon, zapatu arratsaldean, eta nahi dugu jende gehien etortzea. Eta labur biltzeko urko, nola ikusten duzue momentu honetan, bizat etorkizunera begira langileen guztien hori etorkizuna? Oso txarto. Geratuko dira 60 pertsona lantokian, eta uste dugu hori. Presentatu digute plan de relanzamiento bat, deitzen diote orain, baina ez dut egin ezer. Da egiten dugun gauza bera, egiten dut orain. Nahi dut egimen gauza berak, eta, 60 pertsonekin. Enpresaren... Bai, barkatu, bai. Enpresaren utzikeria... Bai. Bai, entzuten duzu urko? Bai. Nengoen esaten enpresaren utzikeria kritikatu egin duzuela. Zeri egiten diozue referentzia? Zertan ikusi duzue utzikeria? Irizarrek, lehen sartzen zigun, Irizar Grup Euskal Herrian deko bi enpresa gehiago. Lanak egiten eurentzat. Ze dira Gema eta Irizar Mobility. Eta txarto denean lanagatik ekartzen zuten zerbait egiteko. Baina orain ez digute ekartzen ezer. Utsi digute hor eskina baten, eta hor gaude. Besterik gabe urko, mila eskerre gurekin tartu honetan egoteagatik. Eta animo. Bale, eskerrik asko zuei. Agur. Eneko nekane, zeran ikusten duzue Alkontzako langileen, kasu honetan, urkoren jarrera? Sektorea txarto dago bai, hori egia da, baina nik ez dut ulertzen nola Irizar talde potentea denik, enpresa hau erosi zuen, zertarako, ze langileak esan duen bezala, ez dute ia lana bidaltzen Alkontzari, eta orduan nik uste Irizar eseri behar dela negoziatzera, eta hau konponbidea badauka, ala ez? Baina egoera txarra benetan, bai. Baina sektorea txarto dau, ikusten duari gara nola praktikan orokorrean hori bekostatik industria guztia desagertzen ari dan eta monokultibo turistiko batera joaten ari dan, baina eske erangilek esatuten bezala Irizarrek 10 milioiko dividendoak manatu zituen aurreko urteetan.
nora joan da, eta orain 38 familiak eratuko ditu, soldatak jaitzi ostean kriston inflazioa dagoenean. Zertarako, zein da horren atzean dagoen estrategia industrial edo empresarial nahiko itxusia emon alduena? Ze ematen du, hartu erosi zuela enpresa nolabeteko kompetentzia lehiakortasunean ez sartzeko errekin eta orain hausten lagako du. Pasen egunean, Irizarren 125. urte hurrenean lehendakariak jarri zuen Irizarra adibide moduan, eta askok izan dute ere Irizarra adibide moduan. Ez da oso ulergarria zer egiten ari dan. Baina bada oso egora trista eta gogorra lan gintzaren, normala da greban hasi zana, ze azkenean estrategia bezala erabekitzen baduzu, enpresa bat hartu, lana ez emon, eta orduan, enpresa hau utzi behar dugu jausten edo itzi beharko da, Euskal Herria oso txikia da eta Euskal Herriko industriak behar duena da kriston bultzada bat, testu inguru honetan aurrera egiteko, eta Irizarrek egin duena izan da justo kontrakoa. Enpresak esan du, kaleratze hauek berrabiarazteko plan baten barruan dagoela. Zentzua deko logika edo baieztapen horrek? Oraindik ez dakigu, ze behintzat, klaro, nora bidaliko dute langile hauei? Bidaliko dute Irizarreko beste lantegi batera? Klaro, Irizar talde oso potentea da, baina ikusi izan ditugu hemen, ez diotela langilei lana emoten, eta orduan segin dute kaleratzea. Lehiakortasuna beti dator jendea kaleratzetik edo soldaten jeitzeratik. Ez dator innovaziotik, ez dator grupoaren edo taldearen baitan mugimenduak eta espezializaziotik, ez beti dira kaleratzeak. Eta orain 38 familia kaleratzen ditugu eta da, hau ez, baina plan baten barruan da, ze plan da hori. Zebele da, itxira plan bat izan lehike, baina niri asko kezkatu da esan duenean, urkok edo batzordetik esaten dutenean ez daukatela harremanik Irizarrekin. Baina nola da herri honetan enpresa potente batek hartzen dago beste enpresa bat txikiagoa dana noski, eta ez dauka harremana haiekin, baina ze punturaino heldu gara. Ez da ulergarria, bere garaian Mondragonek eta Fagorren egon ziren arazoak, Mondragonek segurenik gauza asko oso txaltu egin zituen, baina gitzinez saiatu zen bere talde asko zandeagoa da, baina bere taldearen baitan jendea birkokatzen eta nolabaiteko berrikuntzan eta espezializazioan sakontzen, hori izan lehik bide bat. Jakinda, igual gauzak ez direla guztiz ondo egin, edo oso mugatuta daudela panoramarekin, baina ez da oraingo kontu bat. Azken esan dute, azken urtean ez dutela apenas lanik sartu. Kezkagarria benetan kasu hau. Bezetik arteatzeko langilek egun bete dituzte greban, lan baldintza duinen defentzan ere. Prozesu luze honetan bizi izaten ari dutena ezagutzeko, gurekin dugu ere gaurkoan bandearen bestalboan Andres Larrinaga arteatzeko langilea. Gabon? Gabon, bai. Egun greban, egun borrokan, konte guzu, nola bizi izan duzue gaurko eguna? Bueno, izan da egun unkigarria, urte dugu arteatzetik bizikletan langileak, 21 langile, eta gara Riberara, arteatzeko fabrika zegoen aspaldian, eta aprobetxatu dugu ekitaldi bat egiteko, bertako, eta orain Orozkon dagoen langileekin egiteko ekitaldi bat. Eta gero handi joan gara manifestazioan Eusko Jaurlaritzara salatzeko gure egoera. Aprobetxatu dugu egun hau ze adierazi izan dugu orain dela urte arteatzeko orduko langileak egin zuten greba bat bebai euren kondizioak hobetzeko. Lortu zuten 8 orduko lanordue lortzea. Jaurlaritzari adierazi diozuena manifestazio edo horretan? Bueno, aurretik jaukin dugu konversazio batzuk, konversazioak ez dira izan dire azaltzea gure situazioa eta guk eskatzen dutzuguna instituzioei da ez begiratzea batera, parte direla
herri honen industriaren eta borroka eta gatazkan soluzioen zati bat dela bai. Ez da ezin dagoela albo batera geratu ez ere egin barik. Hainbeste egun pasata nola daude animoak? Langileak nekatuta ikusten dituzu ja? Egun asko dire eta ez dute ez esango batematek esaten badau egun batzuk ez direla izan beti onenak. Bai esan aldot eta ez nago gusurikarian esaten doanean jentea dagoela konpromisoagaz lortzeko baldintz duin batzuk langileentzako. Ezin da onartu enpresa batek benefizio handiak dituen bitartean langileei eskatzea bere kondizioa jaistea. Eta zein da urrengo urratza, Andres? Zer egingo duzu hemendik aurrera? Bueno, etzi daukagu batzar bat bitekonsejeragaz eta enpresagaz. Ez dakigu zehatz zein dan gioia, baina izan dugunez, gu prest gaude jartzeko mailan negoziatzen, eta hori izango da pausua evidentemente. Gero jarraituko dugu akzio sindikalak egiten eta akzio instituzionalak arlo bietan sakondu nahi dugu. Eta pixkat laburbiltzeko, nola ikusten duzu momentu honetan langile guztien etorkizuna edo? Enpresa honek etorkizuna dauko aseguraute bere kondizio normalagaz. Enpresak gure badau beste leku baten egin artiatzen egiten dana, hori ez dago langileen eskuetan. Baina bai esan behar da, enpresa oso rentablea. Beste leku batzuetan egiten dituela gaietape bai, eta egin aldirela, eta zerbait merkeago badala beste leku batzuetako soldata. Esan behar da bai, rentabilidade aldetik artiatzeko langileak benefizio gehiago emoten dut zela enpresari beste leku batekoak baino. Horregaz, aseguraute dauen rentabilidadea eta aseguraute dago enpresa bertako funtzionamientu berez benefizioak daukazelako. Hortik aurrera, beste leku baten egin dugu hori ez dago gure eskuetan. Besterik gabe, Andres, mila esker gurekin tarte hau pasatzeagatik eta, jarraitu borrokan. Animo. Eskerrik asko. Gabon. Gabon bai. Nekane, argi dago artiatzeko langileena beste eredu bat dela, ez da? Bai, eredugarria da. Zorionez, esan duen bezala, badirudi komunikazioa dagoela enpresa eta sindikatuen arloan, sektore hau ez dut txarto. Ze azkenean janariaren sektorea badakigunez gorantz doa. Eta berriz ikusi dugu, talde potente bat hartzen du enpresa lokal bat, eta azkenean dirudi nahi dutela poliki-poliki deslokalizazio bat egin, eta nik animatzen die borrokan segi, ze uste dute 2015an bai egon zirela borrokatzen konbenio bat, duin bat lortzeko, eta lortu zituen, eta aurrera. Bai, azkenean alteat, egune, batzutan askotan hitz egiten dugu, eta ohitu gara egin baten greba luzeak ikustera, eta izaten dugu, egun barkatu ze ondo. Ostras, egun greba bat egiten ibiltzea, horrek zan ditu mobilizazioak, soldatan galera, eta gogorra da. Posten hau entzuteak noiteko animoak eta ingaiamendua dagoela, baina gogorra zamar da. Nobaltiak eta daroa beratzireun egun, IMQ-ko garbitzaile langileak hilabete bat egingo dute, esango nuke, Guggenheimeko garbitzaileek ere ez dakitzen bat denbora, eta hau orokorra bilakatzen ari da. Aipatu duzu Eusko Jaurlaritzaren papera zein dan edo zein zen behar dan. Bitu, Eusko Jaurlaritzak industriaren inguruan hitz egiten duena, bere plangintza guztietan satzaile gisa aurkezten da, eta gida bezala ikusten du bere burua askotan, eta helburuak jartzen ditu industria guztietan, normala da, eta
eta industriarekin, industria desberdinekin harremanak ditu eta kriston baliabideak eskaintzen die, innobazken bidez, internazionalizazioan dirutza gastatzen dugu, enpresa pribatuen internazionalizazioetan, dirutza gastatzen dugu EAN, baina dirutza, urtero. Eta enpresei hainbeste eskaintzen badiegu eta dinamizazio hori eskaintzen badiegu, baina igual, bueltan, beste zer ere eskatu behar da. Eta igual Eusko Jaurlaritzaren dinamizazioa ez da soilik izan behar dirua eskaintzea eta berriak eskaintzea, hori ondo egun aldala da ez, baina izan behar da ere, kasu hauetan esku hartzea, enpresa presionatzea, benetan saiatzea gure tejido empresarial guztia bertan geratzea eta bertan asentatzea, azkenean horretaz biziko gara. Zuk esan duzu Ander, ia ohikoa bilakatzen ari dela olako grebak ikustea, zein da egoeraren inguruan egiten duzuen irakurketa edo? Hainbat enpresetan ikusten ari gara horrelako arazoak. Azkenean, komilesekin pasaia ditu osasun krisia eta orain ari garela, ekonomi lan krisi sakon batean uste azten, ze azkenean geopolitikari buruz bebai gertatzen ari dena arazoak izango ditugu hemen suministroekin, aluminioekin, gasarekin, eta ja daude enpresa asko ezin dutela obrak egin edo kotxeak egin, zebintza, klaro, piezak baldin ez badira etortzen, lana geldituko da. Orduan nik zer pentsatzen dut? Utzi dugula osasun krisia, sartu egin garela pentsatzen, kontxo, COVID-ari buruz gauza gehiago daude, eta nik pertsona positiboa naizenez nik uste dut erronka edo espazio berri bat zabalduko dela akordioari buruz, akordioak egongo direla, lehen egon ginen hitz egiten, enpresa asko daudela oraindik konbenio barik, orduan ikusiko ditugula berriro langileen borrokaz, konbenio barik, inflazioarekin eta dana, soldatak ez dira onak. Pasen egunen galetu zenun, justo biok geunden, ea uste genuen etorkizunean edo hilabete hauetan edo COVID hau amaituta edo pandemia hau amaitzen dara ematen duenean, ea langile borrokaren berpizkunde bat biziko genuen ala ez. Nik esan nuen ez neukala oso argi, oso nekatuta tratzen ari gara pandemiatik. Eta, igual, baina ikusitan nola dagoen inflazioa, dagoela ja 7 puntutik gora. Eta soldatak ez direra 7 puntu igoko. Ez dira 7 puntu igoko. Eta horrek esan nahi du, jendeak dirua galdoko duela. Ez bakarrik ikusten ditugun edo aipatu ditudan enpresetan, baizik eta orokorrean mundu guztiak edo langileek, hobeto esan da, dirua galdoko dutela, bai uste dute egongo dela berpizkunde bat, edo egoten ari dela, ez dakizi berpizkunde deitu edo batean estanda bat egongo dan. Zein izango da jente desberdinen jarrera horren aurrean? Ez dakot oso argi. Ze, klaro, askotan hitz egiten dugu nazioartekoaren inguruan, ez baina ez badira, eta arrazoi, egin batean egia da, ez badira pesak heltzen, ezin dugu zer egin. Baina, egia da, dependentzia dekogula kanpoarekiko, baina interdependentzia baita ere. Amengo enpresak, eta alteatzen adibidea oso da, Adams Fooden enpresa bat da, enpresa internazional bat da. Ez dago iztekotan. Ez dago iztekotan. Dauka sekulako indarra. Zergatik ez du hemen dirua saltu nahi? Bada espada, zozeltzen bada, lehiagortasuna soldatekin konpensatzen dugulako. Eta estrategia global da. Eta ikusi dugun gertatu dan siderurgian gauza bardina. COVID-a baino lehen. Altzen genuen, amatatzen genuen hemen enpresa eta baiatzen genituen jendea beretzera bihaztez, eta bizten genuen Singapurren, edo Filipinasen, edo Herberetan, edo dena delakoan, merkeagoa dalako. Eta joku horietan norbaitek muga jarri behar ditu. Eta norbait hori ez dira fabrika bateko langilek, ezin dute. Ojala, baina ezin dute. Gainetik zozer egon behar da, dagoena, direla estatuak, dala Europar Batasuna, dala komertzio internazionalean mugitzen diren erakundek, hori kudeatu aldutena. Kontua da, ea nahi duten, edo ez duten nahi, eta ea dirua horretan saltu nahi duten, edo beste gerra batean saltu nahi duten.
Esan duzu, estandar pizkundea, zuek uste duzue, pixat igual agian ikuspegi orokorrago batetik, 2022 urtea aldaketen urtea izango da? Aldaketa ez, baina gatazken urtea agian, bai. Ze azkenean, ikusten dugu. Joaltzen baldin bazara depositoa kotxearekin, nola dago diesel eta presioak? Goraka, argia, bai. Kontxo, eske, kalean egon beharko genuke. Ze, eske, hau ja onartezina da. Claro, estandak ikusi alditugu, eta ikusiko ditugu. Ja, ez dut momentu baten, espero dut ikustea. Frantzen ikusi genituen Gilets Jaunes, horiekin eta jarraitzen da oraindik, eta segurenik hemen mugimendu hori guztiak beste forma bat hartuko luke, baina estanda badator. Puntu batetik, bestetik, igual da bapaten ultraeskumaren igoera izugarrizko bat, hainbat herrialdetan gertatu da bezala, igual da jendeak kalean dagoela, igual da sindikatuek bideratuta, ez dakit zehazki nola egingo duen estanda, ze hori oso zaila da jakite tendentze desberdinak daude. Kontua da, estanda horiek ekarriko dituzte aldaketak? Espero baietz, baina hori ez dago bakarrik estandatzaileen esku, estanda hori jasotzen dutenen esku ere badago, eta momentu honetan ez daude oso prest. Solasaldia amaitzeko hirugarren gai bat jorratuko dugu. IPCC, eta guztiz aldatuko dugu gaiaz. IPCC klima aldaketari buruzko gobernu arteko taldeak kohartarazi du berotegi gasen isurketen erritmoak eragina izango duela kalteen larritasunean, baina murrizketa askar eta sakon bat lortu behar dela klima aldaketaren ondoriorik latzenak eragosteko. Eta kalte batzuk jadanik atzera bueltarik gabekoak direla zenbait kasutan. Erronka nagusien artean deskarbonizazioa dago, hau da, erregai fosilak erabiltzeari ustea, eta bide horretan garraioan aldaketak ematen ari dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Gaur bertan, estrenatu eginda Gasteizen autobus elektriko adimendua. Entzungo dugu Jarraian Gorka Urtaran alkatea. Da bakarrik hirien erronka, baizik eta planetarena. Ez azken finean neutraltasun klimatikoa lortu behar dugu ahalik eta azkarren, eta beraz alde horretatik nik azpimarratu nahiko nuke hirien papera, ez? Eta Gasteizen apostu sendoa egiten ari gara azken urte eta jarraituko dugu egiten, neutraltasun klimatikoaren alde, eta hortarako ere mugikortasuna, hiriko mugikortasuna ere jasangarria izan behar da, ahalik eta gehien. Zer iruditzen zaizue egitasmo berri hau? Ondo dago, bai, baina nik uste pizkanaka agian beste solosaldi zabaldu beharko genukela. Zebintza, klaro, bizitzak aukera asko ematen digu, baina planeta bakarra daukagu. Eta, klaro, batzutan pentsatzen dute, bai, gure ardura dela, baina bai nik uste beste solasaldi bat zabalku beharko dela, herritarrak kontsientziatutak gaude, baina, klaro, hau ez da pajitak kentzea, ez erabiltzea, bakarrik. Hau da, haragiaren kontua. Bebai, modaren kontua. Ze, klaro, izugarrizko kontaminazioa darama arropa egitea. Baina, pentsatzen dugu, hori beste herrialdetan dala eta ez dugula guri afektatuko. Poliki aurrera jungabarko gara bizikletarekin, gauza ez kontaminatzaileekin, baina nik uste beste puntu batetik hasi beharko genukela. Mundu guztiak kontaminatzen dugu, baina bakoitzaren aztarna ekologikoa ez da berdina, inundik inora. Niri grazia egiten doztat autobus elektrikoa jarriko dituztela entzuten dudanean, oso ondo autobus elektrikoa jarriko dugu, ezin ditugu mundu osoko autoak autoelektrikoengatik aldatu. Ezin dugu, munduak ez duelako horretarako moten. Ez dir, kalkulo eginda eta ezinezkoa da. Eta, jarriko ditugu autobus elektrikoak, eta oso ondo, eta Bizkaibus, eta Bilbobus, eta egingo dugu beste autopista bat, ez decir, handituko dugu autopista egiteko tunel bat ibairen azpitik, eskualdea eta eskeraldea batzeko. Autobusa pasatzeko. Claro, autobusak ez 10.000 auto pasatzeko, eta gero eta erraztasun gehiago autoari. Hau broma bat da.
Broma bat da. Eta gero pajitak ezin ditugu hartu, oso ados nagoela pajitak ezin ditugu hartu, eta plastiko botiak ezin ditugu erabi, superados nago ezin ditugu erabi, baina gero ez egin eukaliptuen aldeko politika bat, gero ez egin errepide gehiago. Baina zer da hau? Ez da serioa, Eta orain esaten digute aldaketa batzuk edo aldaketa klimatikoan emon direne aurrera pauso edo aurrera pauso ez balkatu, kontrakoa ditzatek inkluso. Egoera batzuk ezin direla atzera egin. Normala badakigu, eta horretarako hiriak dauz prestatzen ja, ez hainbeste deskarbonizaziorako, baizik eta etorriko dan aldaketa nolabaiteko baretzeko edo adaptazio fase bat gaude hirietan, nolan eskatu dute Europar Batasunetik. Broma hotza da. Eta pausoak emon behar ditugu, eta jarraitu behar dugu erreziklatzean, bere gauzak berrerabiltzen, pajitak kentzen eta plastikoa gure bizitatik aldugun inean kentzen, baina ez. Gau ez da Elisa bezala nun gugaren errukiak eta por mi culpa, ez da holan. Es decir, pizkat seriotasun ezitzein behar dugu, eta Gasteiz, Bilbo, Iruña, berdin dozta, Madrid, Bartzelonare gehiago, bezalako udalen edo Eusko Jaurlaritzaren edo Espainiaren Europar Batasunaren hartu beharreko neuriak ez dira hauek. Ondo daude, bai, baina publizitatea da. Errua aipatu egin duzu, beste behin kasu honetan uste duzu instituzioek jarri dutela errua gurean, hau da gizartean, jarri dute errua berriro? Ez dakit errua, baina pizkatagian bai. Ze beti izaten digutea, erreziklatu, ez dakit zer, baina zuke Alemaniera edo beste herrialde batera joten baldin bazara, konsientziatzio gehiago dago, baina bai instituzioak, politika publikoak egiten dute aldera. Ez, zuk Alemanian erreziklatzen baldin badozu, dirua berbildatzen dizute. Eta hemen, zer, politika hau jendean ikusten duela, zertarako erreziklazikatuko dut nit, eta hau entzun dut, ez baldin badute erreziklatzen, lan asko ematen dut, klaro, nirekin dirua ordaintzen dut, ez dakiz zer, ez, horrela ez da, eta gero guztiz adozuk esan dakoarekin, azkenean egiten da, nik deitzen dut politika yin-yang, ez? Bizikleta erabili, baina gero beste gauzak konstruitzen dute. Eta azkenean, zoritxarrez nik ustek ez gaudela prez debate berri bat sartzeko, ze ikusi da, Espainia mailan eta hemen bebai, haragiarekin, kriston gatazka sortu da, eta ez dute esaten haragiaz jatea, baina gure kontsumoa atxikitu beharko dugula, bestela hau ez da, azken mundua, ez da jogur bat bezala, hau daka amaituko da, bestela. Batzuk, gehien bat industriaren parte batek eta ekonomiaren parte batek kontaminatzen du, instituzioek zuritzen dute eta jendeak ordaintzen du. Hau da, autoekin gertatzen den berdina. Debekatuko dute hirietan autoarekin saltzea. Bale, superados eta beharrezkoa, eta benetan neurri oso efizienta segurunik izango da. Hau bai, autoberriak baldin badituzu, autoberriak ez dute kontaminatzen, ez daukate aztarna ekologikorik, ez produkzioan ez dute zer kontaminatu. Berriak, hau da garestiak, horiek saltualko dira, eta gero ez du euro bat jarriko ingurunetan parkinak jartzeko, plan renoveak zikera egiteko, edo jendeari beste eskaintza, transporte publikoaren eskaintza hobetzeko. Orduan, zauzkentzen lupa benetan kontaminatzaia denetik, eta zauzkaltzen jendearen gehien sufrituko duzunaren gan. Azkenean, klasea beti dago hor. Eta nik beti jarriko dut, adibide bardina eta niretzat oso... Nik uste dut herri honetan norabait ere traumatikoa izan dakoa, eta da atesatekoa. Bale. Atesateko itxuzia da. Ni Bilbotarra naz eta ez nune Euskal Herrian eaen atesatekoa bizi. Nik bizi izan dut atesatekoa Montrealen. Montreal metropolian 3 milioi pertsonetik gora.
Badakizu zer egiten duten, plastikozko poltza transparentetan egunero utzi zuretze aurrean, lurrean, literalki lurrean, zuretze aurrean poltza. Txarto baldin badago jartzen dizute pegatinita bat, hau ezin duzu egin. Eta gero, azkenean, multa bat jaso alduzu. Itzuzia da, bai, baina ez, guk egiten dioguna planetari, azkenean hori egiten da, zaborra egiten dugunean da, itzuzia da. Eta horrekin hori gestionatu behar dugu, ez da bakarrik, itzuzia egiten da. Horiek dira guk hartu behar ditugun neurriak parte txiki bat bezala eta benetan eragin handia dekona. Baina ez gaude preste horretarako. Hori baino atzera egiten dugu. Eta modu oso traumatikoa eta gatazkatzua eta nahi duzune moduan, eta gauzako beto egin alziren, baina bueno, zer gertatu da, azkenean... Zer gertatu da, azkenean gaudela gure zaborra erretzen ez dugulako ikusi nahi, eta ganera esaten dugu gure buruari, oze ondo energia sortzen dugu, zaborrak erretzen dugu mitartean. Zinismo puro. Nire ustez, zinismo baina utza. Mila eskerre beste behin bikote gurekin egoteagatik, azken mezu horrekin geratzen gara, eta azpeko garatu bi harremene hongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko. Mila eskerre eta gabon.